Kaixo, ongietorri jakindunera. Errokarietan biderkagaiak sartzea eta errokarietatik biderkagaiak ateratzea oso baliagarria izango zaigu erroekin eragiketak egiten ditugunean. Gaurko bideoan, errokarietan biderkagaiak zelan sartzen diren ikusiko dugu. Zenbaki bat errokariaren barruan sartzeko, zenbaki hori erroaren errotzailera jaso behar dugu. Eta ondoren, errokizunagatik biderkatu. Bai? Ikusiko dugu adibide hauekin zelan egiten den. Esan bezala, erro barruan bosta sartzeko, bosta hirua jantzi behar du. Bai? Beraz, zegoen bia idazten dugu, bider, bost, ber, hiru. Bost kubo. Bost kubo, 125, bider bi, 200 eta 250. Bi adierazpen hauek gauza bera dira. Zer egiten dugu zazpia errokarratu honen barruan sartzeko? Errokarratuaren errotzailea badakizue bidea, bai? Nahiz eta ez agertu, hemen dagoen errotzailearen balioa bida. Beraz, zazpia erro barruan sartu ahal izateko, bi hori jantzi behar du. Beraz, zazpi karratu, bai? Zazpi karratu 209, bider hiru 157. Erro karratu hau eta biderketa hau gauza bera dira. Azkenik, zer egiten dugu kasu honetan? Kasu honetan, errokariaren barruan sartu nahi dugun biderkagaia berreketa bat da, bai? Aurrekoetan bezala, egiten duguna bi kubo hau sartzeko, erroaren errotzailera jasotzea da, bai? Erro honen errotzailearen balioa bidenez, bi kuboa hemen sartzeko, berbi egiten dugu, bai? Berreketa baten berreketa daukagu hemen, beraz, 3 bider bi, 6, 10 bider, bider 6, eta bider 6, bi bider bi dau, bider bi zortzi, bider bi 16, bider bi 32, eta bider bi 60 dau, ezta? Eta 60 dau bider 10, beraz, erro hau eta beste biderketa hau gauza bera dira. Hauze izan da guztia, gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.